sendatuta zauden arren komi artean, prozesuak jarraitzen duela horrez? Bai, eta nik uste dut hori askenean ez dagoela ikusi. Pentsatzen dute berriro lanera buelta egiten dugunean, jardun osoan bueltatu zaitezkela, eta igual ez gaude prest, edo ezin dugu. Orduan, egoera horiek ere ekartzen dizkigute galdera asko, ez? Eta, guk aldarrikapen pilo bat egiten ditugu horren inguruan, eta, nik uste dut pixkat punk bagarela, ez, kasu horretan, eta askotan esaten duguna, gizarteari kontra egin bar diogu egoera hauen aurrean, ez daukagulako besterik. Ni gaur pertsona batekin hitz egiten ere esaten zidan, ez, bularreko minbizia sendatzen den hoietako bat da. Ez, bularreko minbizi asko metastasikoak dira, ez dira sendatzen, eta badakigu ere ikerketa handia izan duela, baina oraindik diru laguntza asko behar da horretarako.